Bilgune feminista eta emaginek landutako proiektu bada ekin autodefentsa feministari beldurra gurekin jai. Azkeneko 3 urtetan landutako proiektu bada eta autodefentsa feministan inguruko liburuxka bada. Batez ere, tailerretan aritzengan hainbat emakumek konturatu ginen utxune bat zehola, autodefentsa feministan ingurun urtetan sortutako material, jarduna eta lana ez zehola euskeraz, ez daola material bat euskeraz, pixkat bilketa lan bat ingo dona. Eta helburu daukena da, emakume guztientzat balio don euskarri bat izatea, bai bakarka zein kolektiboki autodefentsa feministaren jarrera hori egunerokotasunen aplikatzeko, eta hortaz gain ere, edo horrekin batea, autoestima lantzeko, beldurra zergatik sentitzen duen beldurra, zer egin behar diun aurre identifikatzeko, gure burun daukun konfiantza edo gaitasun hortan sinesteko. Uste dugu emakumeok gai garela defendatzeko, gaitasunak barruan ditugula, galdu ditugula edo galduarazi egin dizkigutela, baina berreskuratzeko gai garela eta elkarrekin aldugula. Guk defentsaz egiten dugun definizioa ere ez da defentsa pertsonalak egiten duena, ez? Jende asko uste du autodefentsa feminista dela tekniko fisiko batzuk ikastea eta punto, ez? Eta erasoak soilik fisikoak ez diren moduan, erantzunak ere ezin dira soilik fisikoak izan, ez? Indarkeria strukturala denean, gure defentsarako berme nagusiena da emakumeok elkartu, gure arteko aliantzak josi eta indarkeria guzti horri aurre egin, ez? Feminista uste dugulako indarkeria sexista ez dela arazo individual bat, erantzunkizuna ez dago soilik erasotzaile horrengan, ez? Arazoa ez da eranda zijoara edo arazo psikologikoak dituela, ez? Garrantzitsua da erasoiek kokatzen jakitea, bere jatorria eta zergatia jakitea, eta kontzientza feminista hori piztea emakume guztiengan, ez? Lantzen dugu alde batetik autoestima eta beste alde batetik emozioak, ez? Azkenean autoestima ez da bakarrik borondatez egiten dugun zerbait, ez? Autoestimare kolektiboki eraikitzen den zerbait da, eta emakumeok buelta eman behar diogu. Jakin behar dugun hor garen, zer nahi dugun, non jarri nahi ditugun limiteak, gure burua errespetatu behar dugu eta errespetarazi behar dugu, ez? Eta zentzu horretan gure bizitzaren protagonista bihurtu behar gara. Emakumeok txikitatik beldurrean ezi gaituzte, horrek zentzu askotan mugatu gaitu eta kontrol mekanismo bezala funtzionatu izan du, ez? Horregatik ez blokeatu beldurra erabili defendatzeko. Moztu izan digute amorrua ateratzeko aukera, ez? Orduan amorrua atera behar dugu, ez bakarrik kolpeen bitartez, baita jarrearen bitartez, ahotsaren bitartez edo begiradaren bitartez, ez? Irabazi asmorik gabeko proiektu badela, eta azkenengo nahi duna da urtetan autodefentsa feministan ingurun eta sortu den jakinduria hori nolabait guk jaso du, transmititutako hori ordenatu du, gure ikuspegi eman dio ez, eta berriz zabalpen aliketa emakume gehienengana iristea da gure helburua. 11 dira eraso motak, ez bakarrik fisikoak, esan dugun bezala hitzak, irainak, txantaiak, txiste bat, iraso bat izan daiteke, keinu bat, begirada bat, inkluso isilune bat, eraso bat izan daiteke. Horren aurrean ez dago erantzun on bat eta bakarra, ez? Erantzun mota eta forma asko daude egoera bakoitzean, umorea ere erabili daiteke erantzuteko oso askotan, eta emakume bakoitza erabaki behar du bere momentuaren arabera eta egoeraren arabera ze erantzun eman nahi duen, ez? Jakinda ez ere egitea ere erantzun bat izan daitekeela kasu askotan.